Mesuri zentzuzkoena baina Javier Kaltzakorta Deustuko Unibertsitateko ahozko literatura irakaslearen izan zen. Nork, Javier Kaltzakorta, Kaltzakorta abildua deustu.edu. Nori, Kirmen Uribe, kirmenabildua@gmail.com. Data 2004, apirila 11. Gaia, urrezko eraztuna. Zure izebaren kontakizuna dela eta badiotzut urrezko eraztunaren historioa elezahar zabaldoa dela Europa osoan. Gogoan izango duzu esate baterako, Italo Calvino handiak bere 6 proposamen datorren miliurtekorako liburuan, abiadurari buruzko lezioan hain zuzen, jasotzen duen kontakizuna. Karlomagno enperadorea edadean sartuta zegoela, neskato aleman batekin maitemindu zen. Gorteko nobleak arduratuta zeuden, erregea horren maiteminduta zegoenez ez zituen eta zaintzen erreinuko ardurak. Neskatoa goitzetik gauera hil zenean, lasaitu egin ziren mandatariak, baina haien lasaitua esen luzarorako izan. Karlomagnoren maitasuna ez baitzen hil neskatoarekin. Enperadoreak gorpua baltzamatzea agindu zuen eta gela barruan igarotzen zituen orduak ari begira.